Bai, e, egun hon, egia esan da hor, zigarrotzo bat erretzen genbitzela, esaten genuen, joe, ba, goiko mailan agertu dien, zera guztien dien ondoren, txede esango dugu guk, ez? Nola bait, e, posgarria dalde batetik, hildu beretik eh, abiatzea, baina egia da, ba, segure, segurenik, solapatuko ditugula hainbat, hainbat ideia, baina, bueno, beti rekalkatzeak ez du e, eh, egiten, egiten du, ez? E, nik e, eh, apur bat abia puntu bat eh, arrasateko esperientzia kontatuko dut, en, baina eh, kokatu aurretik abia puntu moduko bat, abia puntu bat eh, jarri nahiko nuke mai gainean, ez? Batetik, bueno, hemen gauzen eh, gu eta hemen dauzen hainbat eh, bat berrentasun teknikari, teknikari abiatu ginen e, eh, amizazio publikoko lanera eh, pankartatik. Gu lehenengo aktivista feministak izan ginen, bakoitza gure esparruan, eta nun eta ba, amizazio publikoara salto e, esperientzia aktivista hori e, izan da, ez? Es? Eta esaten duan esperientzia feminista hori izan da, esan nahi dut, azirako azira, azira aziratik plantatu genuela gure jarduera feminismo tija, e, ingo genukela, ez? Gu berdintasun teknikariak izan bagara, baina gara feministak. Eta lagun batek, aurorak e, askotan esaten duen modura, nolabait guk e, rekurtzo publikoen desbideraketa bat egiteko jaio ginen, hain zuzen ere, rekurtso publikoa feminismoaren mesedetan, ez? Arrotasunez eta arrokeriz, arrokeriz barik, arrotasunez zaten dut, nola baitori dalako gure ginkuizun importantena, ez? Rekurtso publikoetatik ateralditugun diru guzti horiek, sosa guzti horiek feminismoaren mesedetara ipintzea, ez? Eta bestalde batetik, emoten dau politika feministak edo politika publiko feministak e incluso berrentasuneko politikoak politikak dira, ba oraindela 5, 6, 10 urteko ibilbideko politika batzuk, es. Lotza emoten badite nik 20 urte dela maskita arrasateko galetzean. Eta, ba, bueno, e, arrasate e, Ermu, Hernani, e, Basauri hainbat udaletzetan e, ibiligaren teknikariok, ba, e, esan dezakegu eh izugarrizko esperientzia bildu dugula. Sortzen ibili garela urte guzti hauetan eta esperientzia horrek e, bide moten digu e, nolabait hausnarketa esango nuke serio bat egiteko, ez? Agian aurreko mailan egondien lista, listo, oien, ostean gu gara e, kaletan gauzenak, gu gara etengabe emakumeekin egoten garenak eta bagara nolabait aurpegia e, emoten ditugunak, ez? 20.0 ratatik esango nuke lehenengo gauza, violentzia matxistaren inguran gertatzen dela paradosa importante bat, eta ez dela inoren erantzun kizuna. E, emakumeak hil, emakumeak e, hipoitu, emakumeak bortzatu, e, guzti gertatzen da, baina nola baita publikoak begitzen dut horri poko malzbak ez altren. Ez? ez da erantzun kizuna, gertatzen dan kontu bada, baina nik ez horretan erantzun kizunik. Ez? Eta gu geuk, nola bai, paradosa horri, buelta nahi diogu, eta zan, nahi dugunaz, osenki da, badugula erantzunkizuna. Badugula erantzunkizuna sortzetik, eta badugula erantzunkizuna, ez digelako behar bezalako neurriak ipintzen, horri buelta moteko, eta para, paradigma hori e, paradigma horri buelta moteko, ez? Askotan kompetentziak izaten dira aitzakia, ez? Niriz dago kit, zuri dago kizu, eta burruka horretan nolabait eskuak garbitzen dira. Beste baten izaten da koherentzia falta. Nolabait administrazioen artean emoten diren koherentzia faltak eta etengabe emoten dien desorekak eta koordinazio esak. Hori ere izaten da beste aitzaki mota bat, ez? Evidentia da bitartekoen falta bat, ez? Baina inork ez dio bere buruari bitarteko falta hori onartzen, baizik eta ondorengoari leporatzen dio bitarteko falta hori, ez? Askotan esaten da, bai, bai, berdintasun departamentuak baditut, eta berdin politikak ere baditut, eta horre kontu txiki bat ere badaukat. Baina ez duten esaten da, zenbat profesional lauzen horretan hartzikituta, zenbat diru iraltzen den horretan, eta horreik zezu posatzen du aurre kontuaren global horretatik, ez? Eta arduan, bitartekoak ere, e, biegatzen dira askotan e, aitzaki bat, ez? Horretan komentatzen genuen, askotan udalitzetan gertatzen zaiguna da, gureak ez dien kompetentzia asko askoren aurrean, guk aurpegi eman behar dugula. Tardun guk ez dugu kompetentziarik ez esasongintzan, ez eskuntzan, ez, ez, ez da e e protezio zibilean, baina etengabe, gure goan etorten dien emakume horiek horren inguruko erantzunak behar izaten dituzte. Eta ala moduz ere, guk goztidek ordinatu eta erantzun bat eman behar dugu. Ez. Formazioa, Aipatu da lehen ere formazioa. Formazioarekin, eta guna, apur bat, gai e korapilatzu goni ba, bueno, anekdotak eh, kontatzen, nik gogoratzen ba. dut, formazio zaio baten genuen eh, osasuneko langilekin, e, eh, nola ba, zen nolako, eh, ba, bueno, zei dizpidetik eta zelan hartu behar zituzten, e, eh, zelan egin behar zuten lan ez? Eh? Eta oso kuriosi izan zen, ze formazioaren ostean, alako baten mediku batek altzen dago eskua eta esaten dago. Bai, nik e, eh, ba, berak, bere, bere e, eh, konsultara etorri zela bat, violentzia jasaten zuen emakomezko bat, Eta berak, ba, egura horren aurrean, ba, bere gureari galdetu zion, ba, zein, godo nikoin. Tardun duko, eta urrengo asterako gizon nazitatzea. Ez? Bai, kontraste lan bat egitea begira. Ez? Ba, oportuno, total, es? Baina hori edia realidadeak. Nolabai bai, desaten dugun informazioa, esaten dugunetik, esan nahi dugu askotan, hainba profesionalek lan egiten dutelako pertsonaletik, nolabai bai, intuiziotik, eta ez benetan, formazio sendo eta zehaz batetik jakiteko zer egin berduten momentu bakoitzean. Ez? Hori jar, horretan jarraitzen dugun bitartean, hau da, jarraitzen baldin baldin badugu formazio bako profesionalekin erratu ingo gara, etengabe erratu ingo gara. Bestetik, nik uste dut, e, re, dausen resistentziak ere mai gaineratu behar ditugula, ez? Lehen komentatu da, ez? E, nola behin norma bazkezek bere momentan esaten zuen, adosi pine gara, violentzia matistaren inguruko salaketaren inguruan, baina ez gara jartzen ari, edo ez gara ados jarri e, zelan, zelan erantzun horri, ez? Eta beste anekdotatzo bat kontatze harren, e, goratzen protokoloaren koordinazio mai baten, e, juez dekanoak, nolabait bergarako e, juzgauak antolatzen eta gobernatzen duen pertsona horrek emakumezko e, batek, alako baten esaten du, Baina, bueno, guzti hau, ez una cuestión menor. Es? Karo, horri behar dut frente. Ez? Nun eta e, juzgau bateko dekano batek esaten duen kaso batzu dila, cuestión menor bat, es? Eta hori da, ba, eguneroko tasunen topatzen ditugun resistentziak, e, ez dila neutroak eta gainera enolabait hildo bat edo markatzen dituzten resistentzia horiek, ez? Hori, administrazio publikoak badu erantzuk izan inguruan aipatu nahi nituzken ideiatzo batzuk ez. Beste batetik e, eta lehen komentatu da ez, zelako importantea dan, violentzia matxistari aurre egiteko politika publikoetan ikuspen, ikuspegi integral bat esartzea. ez. Eta kuriosoa da politika publikotan urte asko daramatzagunok e, bazelan ikusi izan ditugu urten poderio zelan izan dan kontua ez. Eta benagarria bada ere funtzionatzen dugu e, funtzionatzen dugu, a golpe de trompeta, ez? Osa, momenturen baten, danalakotik, emakundetik esan daiteke, danalakotik esaten da, berdintasun planak egin behar dila, eta txurroletze egiten die. Berdintasun planak, berdintasun planak, berdintasun planak, ez? Kortapegak dien, berdintasun plan guzti hoiekin, Eta berdintasun politikaren, ingo... violentzia magistaren inguruan gauza bere gertatu da, protokoloak egin behar dira. Es? Udaletze guztietan egon behar dira protokoloak. Derrigorrez, eta horretan itxutu egiten gara, protokolak, protokoloak, protokolak. Baina ez ditu e, eh, zaintzen ez protokolak egiteko erak, zelan egiten dien protokolo horiek eta norekin egiten ditugun protokolo eta ez da, benetan protokolo horrek, benetan erantzuten dioten ditugun realidadiei. Eta funtzionatzen dugu, oso era automatikoan, refleksiori gabe eta benetan maigaineratu barik, ez? Arrasaten, eh, bere momentuan, eh, ba, bueno, egun nahiko izan gara, hainbat kontuetan, esan genion ez, esan genuen, erabaki genuen ez genituela berrentasun planak egingo, eta ez ditugu egiten. Eta, ez ditugu egiten, eta non ez pasan nada, berda? E, eta bere momentuan protokoloaren inguruan esan genuen, gu protokolo bat ez genuela egingo. Egingo genukela, ba, violentzia matxistari aurre egiteko plan integral bat. Eta harinaz 2006-tik. 2006 Arrasateko udaletzen 2006-an, ez integraltasun ideia horren horren baitan, ez? Gero sartuko naiz prozesua zelako izan zanez. ez? Eta gero abia puntu modura e, eh, azkenengo azpimarratu azken nahi duan azkenengo ideia da e, eh, zen nolako harremanak ditugu administrazio publikoetatik bai momentu feministarekin eta bai herritarrekin, ez? Eta etengabeko harreman hori eta etengabeko solasaldi hori zelakoak izan behar diran eta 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 nundik ebatu behar ditugun, ez? E, zehatuko naz gero, zehaztuko dut, baina badu, amizazio publikoak badu tendentzia bat, movimento feministarekiko, harreman bat dekorta ipego, ez? Oin interesatzen zait, movimento feministarekin, konpartitzen zeo eragian agian interes bat zutarteko, baina beste momentu bat zuten, zuten izatea interatzen, eta ez dut inolako harremanik izaten, ez? Eta horrek, em, suposatzen du, em, erabi, erabi, era bat, eta nik usat gauzak epine behar ditugula bere, bere, bere horretan, ez? Administrazio publiko ek askotan erabiltzen da emodiuntza feminista nahi duten momentutarako eta e, parezio edo lobi sentitzen duen horretan nolabai desapego, desapegatzen dira, ez? Eta hori nik usat maigainatu beharreko kontu bat, kontu bat, gala, ez? Arrazeteko adibide konkretura etorrita, eh, kokatu gaik izan 2006, ja noindan lamar urte, eh? erraiz izaten den horretan, Eta lehen esan di zuedan moduan, ba, violentzia majestari aurre egiteko lehenengo plana den ideia kokatu, kokatu genuen, ez? Zergaitik, zergaitik eh, nola baita biatu ginen edo zergaitik heldu ginen ondorio horretara, ez? Lehenengo eta behin, eta nik usteo tesan behar dila gauzak dien modukoak, ez? E, ikusten genuelako e, udaletzean bertan, basuelako, basueguela, inola, e, etengabeko desafekzio bat, gizarte zerbitzuak, berdintasun departamentoan artean, eta beste departamento batzuen artean, ez? Udaltzaingoa kaso edo dana bat, ez? Baina desafekzio esaten dudan ez dut esaten desafekzio bakarrik ikuspuntu koordinatzerak ordua, meizik eta planteamiento ideologikotik. Eta hori, olako gauzak esanen behar dira. Ez bagara, ez badago koherentzia bat ikuspuntu ideologiko batetik, etengabeko kontrasanetan aritzen gara funtzio publikotan, eta etengabeko kontrasanezko mesu bat elagazten dizkiegu, diegu parkatu emakume guzti hori, ez? Yes? Tardun guk planteatu genuen violentzia e, violentzia kontrako plan integral hori plantatzen genuen ikuspuntu e, global horretatik. Hau da, udaletze administrazio kasu honetan udaletze batetik zen nolako reflexio egin behar dugu osotasunean, hau da udaletzeko departamentu guztien artean zen nolako reflexio egin behar dugu hartatze koherente bat egiteko, ez? Yes? koherente, koordinatua eta resolutiboa. Ze askotan, administrazio publikoetatik irten planteatzen dira, baina ez dira, ez dira resolutiboak. Eta hori ere maigaineratu behar da momentu oro, ez? Integral esaten dudanean, eh, nolabait guk hiru eh, esparro ikusten genituen, ez? Integrala udaletze barruko departamento guztien artean, integrala E, udaletzeko edo udaleko parkatu beste agente zein movimiento feministarekin eta integrala beste administrazioekin. Ikusten dugulako, eta evidentia dalako, aurreko maiak oso handoa saldu duelako, ikusten dugulako, violentzia matiztari aurre gita irako orduan, gauzen guzti horren arteko koordinazioa egotetik aparte, etengabeko em, em, hartu egon behar diela, ez? Eta horregaitik, plantatzen genuen asan, kompetentzatatik aratago, e, implikatu beharko genituzkela bestelako e, e udaletzeko zerbitzu batzuk eskuntza, kasu, gazteria, enplegua, kirola, guzti dugu behar ziren e, matxistaren kontrako politika horietan, Eurek ere etengabe harremantzen dielako violentzia jasan duten emakume guzti hoiekin, euren semean labarekin eta euren inguruan erkin, ez? Bai, jode. Eh, Eta e, ikuspuntu integral horretan, e, ezin, ezin plantatzen genuen, empoderamentutik alduntzetik plantatu, plantatu behar genuela. Ez? Eta horretan hasi ginen batez begizarte langileekin. Ez? Zen olako harrera egiten zai emakume hauei. Ez? Zergaitik, gizarte zebitutatik emoten diegunien, harrera emoten diegunien, jarrera maternalista edo paternalista hartzen dien. Ez? Eta zergaitik, kaso askotan, bolondre onarekin esango nukenik, administrazioak esaten die emakume hori ezer egin behar duten. Markatzen dutzago ibilbide bat eta ibilbide hori egin behar dute. Gura edo gura ez. ez? Et ardun, eta e, ardun, zein importantia dan, hortik at ateratzea eta jarreren poderatzailetatik eta alduntzetik abiatzea. Ez? Hori guzti hori, konpartidu behar da, etengabe, bai momentu feministarekin eta bai herriaren aktibazioarekin. Ez deko zentzunik, administrazioak ikuspuntu izolatu isol, batetik ikustea, herriaren parte garen eginen herriarekin ereki behar dugulako, ez? Eta beste ideiatxo bat ere, hor dauena, protokolo famatu egin inguruan, eta da, ba, protokolo bat egin behar da, eta protokolo bat egiten da, ez? Eta zer gertatzen da protokolo sektorialekin? Zer gertatzen da emakumeekin adibidez lantok, euren lantokietan? Edo euren elkartetan, edo konpartitzen dituzten bestelako espazioetan. Protokoloak ez die horretara heltzen. Tardun guk gure buruari galdetu genion. Protokolo orokor bat egitekotan zergaitik ez ditugu planteatzen bestelako protokolo sektorial batzuk nun emakume hoien ibilbidea ere lantzen dan, ez? Hau izan zan apur bat harin baten ezera, baina em, ez nuke bukatu nahi arriskuak aipatu barik, ez? Eta arduin noin, korporatibismoa pupat ingo dut, eta badakit hemen autetzi asko zagatela, baina administrazio publikoaren egoera bada laburterik behin politikoak aldatzen diela. Eta horretan arrasate e, ba, bada ere adibide bat, basauri dan alakoren bat, ez? Askotan, askotan, irizpide politiko eta teknikoak ez datoz bat. Ez datoz bat. E, tokatzen zaizkigun politikoan gaitik edo tokatzen zaizkigun teknikoan gaitik, ez? Eta horretan, leia horretan etengabe ibili bergarela teknikariok. Eta la urtera, agian eraiki duzun hori, zelako errez, egin egiten dan, ez? Eta arrasate da, ongo kasu bat, ez? Zelako errez, apurtzen dan, urte askotan egindako lan guzti hori, ez? Eta zelako importantia dan blindatzea, politika publikoak blindatzea. Urrengoko zailtzeko apurketa zailakera. Oiek zetorri badatoz, zeinek esango luke arrasatera etorriko ziela. Ba bai, ba, etorri di eta tan dauz. Beste alde batetik irantzuk elein markatu duena, ez? Berdintasun departamentuak garatzeke dauzen departamentua diela, ez? Eta zer eta krisi garaiak etorri izan nola baita amintzazio publikoaren rekorte horien inguruan garatzeke zien departamentu horiek murriztera eta limitatzera, ez? sortzen genbitzen departamentu guzti horiek, ambizio sortzen genituen departamentu guzti horiek, hiru lau bost pertsonako lantaldeak izan behar zirela gelitu die, ez? kasorik honenetan, arrasate, pasauri danalakotan gelitu die, bi teknikariekin, baina zenbaten eta zenbaten hori murriztera joen da eta hori ahultzera joen da. Horregaitik, berrentasun departamentuak, garatzear dausen departamentuak izanik, ez du balio marra gorririk ezipintzea hor aurrekontuen ez. Eh, Eta zen nolako importanti den, garatzea eta blindatzea, ez? Eh? Zoritzar esan behar dut, violentzia matxistaz dagoela agenda politikoetan. Eta hori realidade bada. Ez ikustea eta ez onartzeak ez du egoera e e e e e konpontzen. Eta nik usatu reflexio komun bat egin behar dugula. Ikuspuntu militantetik eta ikuspuntu administratibo, administratibotik, ez? Eh? Ez da lentasuna, eta lentasuna ez dien politikak Ez dira garatzen, ez dira bitartekoak ipintzen, ez da inbertitzen eta ez da ateroizatzen. Eta hori nik uste dut badala mm, erabat e, zentroan ipini behar ditugun e, zera horiek, ez? Eta beste lakuarrizkoa lehen komentatu dudana, ez? Administrazioa eta Moimmento Feministaren arteko elkarlaren inguruko debate serio bat, ez? Ezin diegu espazio usurpatu Moimmento Feministari, eta askotan tentaldiak ere badaude. Kalea Moimmentoarenada eta Administrazioak egon behar gara kalea duten hoien e, zera bultzatzen, animatzen, bitartekoak eskaintzen, baina gu kaleak erritxugu usurbatu behar. Usur, kaleak erritarrenak dira, momentuarenak dira, eta administrazioak gaude guzti hori, guzti horrei bide moteko, ez? Usurpatu barik, eta ere gutziago, ba, mesfidentzak eta dependentziak sortu barik, ez? Eta, bueno, ziko direte, eskerrik asko da noin.